Ba al zenekien larrialdietako bisita gehienak ez direla benetako larrialdiak? Bai, osasun sistema kolapsatzen ari gara etxean kudea daitezkeen sintoma arinekin. Baina nola jakin benetan arina denala ez? Gaur, B+ programan sortutako tresna bat erakutsiko dizuegu. Hori alda dezakeena. Etxetxek, zure sintomak etxetik kudea daitezkeen jakiten laguntzen dizun web aplikazioa. Espainian, larrialdietara egindako biziten 180 arte saihestu daitezke. Gehienak prozesuarin autolimitatuak dira, hau da sukarra, beherakoa edo hotzeria bezalako sintoma arinak, berez sendatzen direnak. Baina, jakina, jendeak ez daki hori beti eta askotan ospitalera joaten dira alferrik edo okerrago ez doaz joan behar luketeenean. Etxetxek edozein gehiutatik ireki daitekeen web aplikazio bat da, eta honena, minutu gutxitan esaten dizu zure sintomak arinak, moderatuak ala larriak diren. Baina nola? Zure sintomei buruz checkbox mota galderak egiten dizkizu, puntuazioak kalkulatzen ditu benetako mediku protokoletan oinarrituta, Osakidetzakoak, eta emaitzaren arabera esaten dizu zer egin. Etxean zaindu, zentro batera deitu, larrieletara jo. Lehenik, sintoma aukeratzen duzu, sukarra, goragalea, beherakoa edo hotzeria. Ondoren, galdetegi simple bati erantzuten diozu. Galderak ez daude hausaz aukeratuta. Osakidetzaren protokoloetan oinarrituta daude, eta osasun profesionalek egiaztatu dituzte. Immunodepresioa duzu, asplenia duzu, bihotz gaixotasunik duzu, zure erantzunen arabera puntuazio bat kalkulatzen da. Zure kasua arina bada, esku hartzeko gida batera eramaten zaitu. Zer hartu, noiz kezkatu eta nola zaindu. Larriagoa bada, benetako telefono eta osasun baliabidetara sarbide zuzena eskaintzen dizu. Adibidez, 112 bezalakoetara. Gainera, dena eskuragarri dago euskaraz eta gaztelaniaz, eta diseinua, dotorea, profesionala eta guztiz egokitua. Etxetxek ez da zure medikuaren ordezkoa, baina bai laguntza erabakimen hobeak hartzeko eta susto alferrikoak saihesteko aplikazioa. Teknologia gure osasuna zaintzeko erabiltzea zentzuzkoa da. Begiratu iezaiozu, klik bakarrera dago eta doakoa da.